duzue. Hasiera batean hasierako dugu, aurresku batekin, erritzi dantzatako lokide batzuk, eta txistularien aldetik animako den aurreskua. Ondoren, bai gobernu ordezkariak eta dineok, bueno, hitz bana izango ditugu, eta gero zinta mosketa izango dugu. Ekitaldiarekin bukatzeko, partidu bat izango da, bertan eta ikusi dituzue, burulako koloreak apainduta, bitalde izango ditugu, eta gero ondoren botol txoski bat, eta zuetzako guztientzako poskarrik, eta gero pasa parte, osoro, berria, pista, ofizialki, erabiltzeko, okin izango dituzue. Importante oso batu bat.